Gaizki egotea ez dago gaizki. Ez da ahula edo ez gaia izatea. Beti ezin dela onartzea ekintza ausart bat da. Gure osasun mentala zaintzea geure burua eta gure ingurukoak zaintzea da. Denak gainezka egiten digunean bai, baina baita prebenitzeko, babesteko eta laguntzeko ere. Osasun mentala zaintzea ez baita norberanen erantzukizuna bakarrik, erantzukizun kolektiboa ere bada. Elkarri entzuteko eta empatia izateko inguruneak sortzea, inor epaitu gabe. Laguntza eskatzea estigma bat izan ez dadin, eta laguntza eskaintzea gure gizartearen isla bihur dadin. Buruko osasuna ez da gutxi batzuen kontua. Adin eta pertsona guztiak hartzen ditu barne. Hartaz arduratzea, geure burua zaintzea da. EITB, gizarte transformazioan ekinean.